Bai, osea, hor, Xabier Zumalde bota egin zuten, 60an hortik. Eta benetan esango dut. Orduan egon nintzen ni kastolan, antxe, eta antxe gozan, ez da? Bai, uste dut, bai, no se acordaten kontu hori, bardin da. Ekarri eren la makina mai, aleman batzuk ekarri eren, la makina mai. Lau ingenieru izarren, inorrezan kapaz montatzeko. Eta esautzen, a mi me dejáis solo aquí y os monto yo la máquina. Eta bera montatu eguen, bitxitos montatu eguen. Eta los 4 ingenieros como lerdos allí. Estaizetako ordaindu bai, eta kobreu, ondo, bai hain, piperripez. Los ingenieros de la manos al bolsillo de juten gende. Bota abien izarretik, eta orduan da zure aita zigortut egon zanean. Bai. Orduan zigortu eren. Ez dakizema denporan, bai egon zan zigortut.